Aurreko astean, Andoaingo PSE eta EAJ alderdiek 2019 eta 2023 epealdirako Andoaingo udalaren gobernagarritasuna bermatzeko akordioa sinatu zutela, adierazi zuten, eta larunbatean ospatu zen udalaren eraketa pleno akordioa hori gauzatik izan. Eta gehiengo osoz, artean nintzen alkate, eta Mari Jose atera zen Andoaingo alkate ordean. Alderdi bien borondatea da, udalaren eguneroko jarduna modu bateratuan gauzatzea, eta hori dela eta zenbait erabakiak eta ekintzak aurrera ateratzeko dagokion batzorde eta plenotan aurrera ateratzeko. Bide honetan, pauso bat gehiago ematen da, eta gaur goizean, zuen aurrean, zereginen eta sail bakoitzaren ardura banaketen berri emango dugu. Lehenik eta behin esan, alderdi sozialistak 6 kartera izango dituela eta izango diala, hirigintza, obra, ingurumena eta landagunea, ekonomia eta ogasuna, langileria, antolakuntza eta barne araugintza, gizarte zerbitzuak, emakume eta gizonen berdintasuna, eta jarduera fisiko eta kirola. Eta EAJ alderditik eramango dituzte zerbitzuak, hezkuntza eta kultura, sustapen ekonomikoa, enplegua eta gazteria, eta euskal. Jose Luis Berdazkok, alderdi sozialistatik, hirigintza, obrak, ingurumena eta landagune saila zuzenduko duna, Maider Reinezek nahi ekonomia eta ogasuna saila, Jose Luis Berdazkok baita ere lideratuko du langileria, antolakuntza eta barne araugintza saila, ni neu baita gizarte zerbitzuaren saila, Petri Romerok gidatuko du emakumeen eta gizonen arteko berdintasun saila, eta azkenik, eta bukatzeko alderdi sozialistatik, Oskar Mendo izango da kiroletako sailaren buru. EAJ alderditik guri dagozkigu 4 kartera, Maiderrek azaldu duen bezala, eta gure karterak izango diratezke ni neu, Mari Jose Izagirre, hartuko nuke sustapen ekonomikoa, enplegua eta gazteria, Mikel Arregik hartuko du euskera, Iñaki Egibarrek zerbitzutako batzordeko arduraduna izango da, eta Txitxu Ruiz kulturako batzordeko arduraduna. Horiek izango gara arduradun guztiak gure sailetan.